ere. Bueno, orantxe bertan bukatu dugu afaria. Eta gaude hemen eudatoki furgonetan iparraldean konkretoki, horrela esaten da, ez? Itxaso herrian, ja laster joko dugu. Uste dut 15 minutu barru eszenario tokian egongo garela. Hemen gaude listak ja egiten, da txuletaz baten bat egiten ere, nola ez? Badakizue batzutan letrak eta bebai astuten zaigu. Guna etorri gara! Bebai beste gauza bat esan behar dugu. Gu hona etorri gara, mugak hautsi behar direlako! Itxason ere, muga, gabe, da gu gara! Txapelpunk! Txapelpunk! Txapelpunk!